Ikusi dutena da, Latinoamerika hamarkadan, meki-meki Latinoamerika hamarkada bururatzean, iparaldean gehiago ginen estrategia aldaketari buruz, ez? Eta etakoak, ordean, zukoztion aipatu duzu, iparaldeko militanteak badirela preso, etako kide izateagatik, benen horiek ez dira, Latinoamerika hamarkadako iparaldeko militanteak, ez eta Latinoamerikakoak ono gutiago, horiek dira Latinoamerika hamarkadakoak, Latinoamerika hamarkadakoak, 2000-akoak. Zenta justuki iparaldean ikak borroka mota utzi duenean, eta hartu du iparaldean segida. Ez? Eta iparaldeko militante gazte anitz, etak, bere ganatu ditu, borroka segitzeko. Borroka segitzeko, horrean, etaren espirituan, da, biztan da, egoaldean borroka segitzeko. Baina, hortaz, jakinean iz, ez da baida izan da, ia, etak ez zote zuen orduan borroka armatua segituko, edo abiatuko, eta ez baitu sekulan abiatu borroka armaturik iparaldean, abiatuko borroka armatua iparaldean. Latinoamerika hamarkada ondarrian, 2000-ak da hortan. Eta militante iparaldeko baki militantea anitz, batzukin mintzatuik, sartu zilela etan, helburu horrekin lan. Azkenean, etak ez du erabaki hori bete, gileatin du, ez du, zekon hartu erabaki hori, aipatua izan du, benen, ez du sekulan bete, bazuen askilan egoaldean, iparaldean lotzeko beste borroka bati ez. Eta hori ez da sekulan izan. Eta ikak orduan, ika desegiten ari zen, borroka armatuaren estrategia ustenan. Eta horrean, guai, iparaldeko militanteak preso direnak eta kide izateagatik, dira, garai hortan, etan sartu dugu zirenak. Ikaren bukaera hori ofizialki ez da sekula desagertu, ikak ez du sekula egin agiririk erraiteko borroka armatua behin betiko uzten zuela, ez eta ere desagertu zela, bueno, batzuk erraiten dute, ikako kide izan diren batzuk oraino espiritua hor dela, beste batzuk, bon, zergatik ikak ez du sekula jakinarazi, gelditzen zela. Eta behar bada kontekstualizatu behar da ere, gano, 80-ko hamarkada hortan, bueno, agertu da, 80-an izan zirela ekintza anitz, baina gero urtetik urtera ikak bere presentzia txipitu zuen anitz. Bereziki, 83-tik aintzina, 83-an autonomia proiektu atera zuen, eta mugimendu abertzalean emak hartu zuen bere gain, baina Euskal Batasunak ez zuen sobera sostengatu, eta, bueno, ez zuen esperotuako bidea egin behar bada, eta gero, 84-an, 85-an, 86-an urte horietan lidergoa galdu zuen guzizikak, eta azkenean gelditu zen bezala. Gelditze hori buruz, baduzu, irakurketarik... Bai, irakurketa, bai. Huts politiko bat izan da. Hor, estrategia aldaketa hori eta borroka armatuaren uste hori ez finkoki agertzea eta gero baliatzea politikoki ere bai. Gure artean izan da, erakundean izan da, sekulako eztabaida gai horren ingurian, eta beti militante batzuk ez da sekulan adostasun osoa bildu. Pentsatzen dut, borroka armatu baten hastea ez da egresa, baina borroka armatu baten gelditzea zailago da nik uste. Ikusi dugu egoaldean ere zenbat arazo sortu den, eta zenbat demora galdin duen. Nahan ipagaldean, gertatu dena da, emeki-emeki gelditu dela, zenta ez da baidak piztu dira, eta batzuk ados ez zirela segitzeko edo borroka armatua utzi behar zela erabaki dutenean, borroka armatua utzi dute.
Eta utzi dute, baina beti baziren batzuk aintzina segitzeko erabakia atxikitzen zutena. Eta behaz, demoraikin, gero eta militante gehiagok hartzen zuten erabaki hori, borrokamatoren ustia, otako emeki-emeki deseginda erakundea, gisa hortan. Eta ez baita izan memento bat, nun gehiengo batek hartzen du erabakia, eta erabakia hori da, eta hori baliatzen dugu eta argitaratzen dugu, ez? Eta hori ez da sekulan egina izan. Hori izan da gure adultasun puntu ondi bat, eta demora berean aipatu duzu autonomia proiektua eta hori, odian ikaren mugimendutik atera den proiektu hori, emana izan da abertzale mugimendu politikoaren eskutan, emak hartu zuen bere gain, segitzeko, sortu zen gara jortan mugimendu zabalago bat eraikitzen, eta hori proiektu hori aitzinara amaiteko, beti izan baita, nolaren dut, ahangura bat, mugimendu aski zabala, piztia, pixkat, erritar mugimendu bat, eta indartsu bat, eta proiektu baten ingurian, eta dinamika baten pizteko, eta eta orduan, zentzu hortat, joan da, ez, emeki-emeki proiektua pasatu da mugimendu politikorat, benan, bon, beti izan zira ere zatiketak iparaldean, Euskal Batasunak eta hola, beste batzuk ez dute hori berengain hartu nahi izan, ez da baidak izan dira, ikako militanteak sartu dira mugimendu politikoan, eta azkenean borrokamotoren estrategia hola gelditu da iparaldean. Azkenean, ekintzatxar batzuk bat zinen ezker eskuin eta hola segitzen zutenak, eta hodean, usteko erabaki hartzen zutenak, usten zuten, eta segitu nahi zuten azken militanteek indituzte ekintzatxar batzuk, eta gero hortan gelditu da. Eta militanteak, gehiengoak, implikatu dira mugimendu politikoan, eta gara jartan, gero, datanoita markada ondarrian, hola sortu da abertzalen batasuna, eta abertzalen batasunan, astapenean zen, iparaldeko ezker abertzale mugimendu bat, hauteskundentzat bakarrik, bai? Eta ordean erabakia hartua izan da, ez bakarrik izaitea abertzale mugimendu bat, hauteskundentzat, baizik eta mugimendu politiko bat izaitea. Eta abertzale batasunan, baziren ezker iparaldeko ezker abertzale indarguziak. Eta hor, behinguan, hor ziren iparaldeko ezker abertzale indarguziak, baita ere lehen hau eta erakundetiko biltzienak, eta besteak eika erakundetiko biltzienak, eta hor denak bildu ziren. Eta azkenean, hor, militante gehiengoak hortan izan dira, implikatu dira, eta behar bada, orduan, batasun hori posible izan zen, borrokamaturik ezpaitzen gehiago, eta baita ere, egoaldeko eta egurbitzire militanteak pres baitziren iparaldearen berezitasuna onartzeko. Eta orduan, hor, elgarrikina izan dira, eta horrek sinatu du ikaren desegitia. Baina, ofizialki ez da sekulan erana izan, da deklaratu izan, ikak gelditzen du borrokamatua. Hortako, gaur egun oraino, ikako militante batzuk, ohi batzuk, erraten dute, baina ikaren izpiritia hor da, eta behar bada, kasu, baina, hori... Gira behar bada, biziki kristauak direlako, militante horiek? Behar bada, ere. Lehen, aipatu duzu, nola batzuk, eta bon, kaldera pare bat, eta gero gelako jendeari utziko diotu izan. Edo ikaren alde, edo eta haren alde, baina egia da iparraldeko mugimendu abertzalearen berezitasun bat izan dela bederen egan ezake 2000-garren urte arte, edo 1995, 2000 urte arte. Eta haren alde, edo ikaren alde, baina gehienak erakunde armatu baten alde ziren. Ez da izan mugimendu abertzalean, Ipar Euskal Herrian, bortizkeriaren kontrako indar haundirik. Ez da Eusko Alderdi Jeltzalearen, Eusko Alkartasuna eta Eusko Alderdi Jeltzalea existitzen ziren, baina pixu eta indar tipi batekin, eta abertzaleak gehienetan identifikatzen zirela mugimendu armatu batekin. Kontrako mugimendurik etzela. Nola esplikatzen duzu hori? Hago esan bazira bederen... Ba, ez dakit hori hola hain argiki egiten aldean. Zenta,
Bueno, abertzaleen artean ez, adostu behar dara abertzale, nor den abertzale eta nor ez dara gizia ez. Baina, iparaldea ma da, ba, izan da, eta gaur egun ere, ez dakit zeinetan denua, baina garai batez, Euskaldun fededun, ez, sensibilitate hori, nahi nago, ez? Eta horiek, bon, ez da gaitan horiek borroka armatuaren alde zirela. Militanten artean bai, militanten artean erten duzuna, kasik egia da, salbuespen batzuekin biztan da, bon, arai batez batzuk sustengatzen zuten borroka armatua ego aldean, ta ez iper aldean, eta bon, lako gauzak bitxikiria atzua ziren. Baina, eman dezaun, ipar aldean, PNB sortu duen militanteak, Simunaran, hor agertzen da, Simunaran, PNB sortu du ipar aldean, egoaldeko PNB-ren kontra, ez? Zenta hori da, beste bitxikeri bat, zenta PNB-ek ez du sekulan nahi izan, ipar aldean adarrik sortu. Eta, pixkat, Simunaranak behartu ditu urterat, ez? Sortu du PNB eta azkenean egoaldekoek PNB bon, onartu dute hor baitzen, eta gero Simun pixka baztertu dute, baina noa. Eta, bon, PNB ez da borroka armatuaren alde, bon, gara jauetan, eta, fen, eta ikasortu dienetik, baina Simun, Simunek sustengatzen zuen iparaldeko borroka armatua. Berak, militante bezala, ez PNB bezala, baina, bon, hori izan dara beste bitxikeri bat. Egaiteko, iparaldean naiz eta bortizkeria, hortaz behar dugu itzegin ere, borroka armatua, naiz eta ez sobera aldekoa izan, printzipioz, giristino delakotz edo bakezalea delakotz edo hori, ara ere, militanteak sustengatuko dituzte, eta sustengatu dituzte, eta hori ere, bada, behaz, ez da hain simplea, ez, historia. Eta Euskaldun fededun horiek badute sekulako eragina eta sekulako lan nahi dut ere euskal kultura munduan eta bar. Horrean ez dakit ze politika mailan nun kokatzen diren horiek. Badakitan hitz hor, zinez Euskaldunak dira eta eskualegia dute gogoan, baina ez dute soportatzen egaitea abertzale diela. Hori beste bitxikeri bat da, benen, ben, hori da aztertzeko ere, hori universitarri duzten dira. Eta, bai, bai, bortizkeria, bai, hori nahi patut, bortizkeria, ez dut biziki maite, eta bortizkeria, zuek, biolentzia, aipatzen duzu, biolentziaren autua, txat biziki egokia iduritzen titulu hori. Guk ez dugu sekulan biolentzia bon bortizkeria egiten du, benen, ez dugu gure eraman dugun borrokaren zat, bortizkeria hitza erabiltzen, da borroka. Da borroka, borroka armatua, ez da violentzia, edo bortizkeria. Violentzia heldu da estatutik. Violentzia da menperatzailea. Eta gure borroka da askatzailea. Edo hola izan beharko luke, ez? Edo hola eraman nahi izan dugu. Bai? Eta horrean, ikarazun behar da, ze hitz erabiltzen den, ez? Ez da violentzia, ez? Guk egin duguna da borroka. Eta borroka armatua, eta beste zai guztietako borroka, eskolegia askatzeko, gure askatzeko, askatzailea da. Eta ez da violentzia. Ez da, gero, violentzia aipatzen denean, gero, terrorismoa ez da urgun eta badan asketa bat. Eta, ostion, Emiliok bizikuntza espikatu duen bezala, bada diferentzia terrorismoa eta borroka armatua. Eta marra hori, guk bizikikaso indugu beti, marra hori ez gainitzea. Iparaldean eraman dugun borroka, beti izan da gehien bat, ekintza materialak izan dira. Benan, armak hartzen dielaik eta borroka armatuare bitzen delaik, beti estatu bati buruz enfrentatzen delaik, beti parrean badituzte gogaino ahal gehiago eta behiren iardokitzea biziki bortitza da, horiena bortitza da. Eta behar dugu babestu, eta ordean gertatzen dira tiroketak, gertatzen dira hilak eta zaurituak. Hori borroka armatuari lotua da ere. Beran jakin behar izan da, jakin behar da, ze nolako borroka armatuari erabiltzen den, eta beti helburua da politikoa da, eta da erriari zuzendua, eta erriak onartzeko gizan, eta erriak ulertzeko gizan, eta
hautatu behar dira jomugak eta Emilio kerten zuen bezala, egin moldeak, biziki gasuin behar da, albezen bat kontrolatzeko. Eta guk, oita bost urte zelaman dugun borroka armatuan, ez da izan, dakidanaz, saietzeko zauririk edo biktimarik edo zauriturik edo erailik gutiago. Izan diren hilak dira eta jandarmak edo gizartakoak, beraz ez da izan biktima kolateralik, izan titulu aintzat. Bada, badira galderak, entzulen artean. Nire ikerraia, historia galdera izan, nire ikerraia da ezker erradikal ez abertzale, ez? Ezker erradikal ez abertzale. Ego Euskal Herrian oso garrantzitsu izan ziren, irudoita bat garrera markadan, talde maoista eta trotskista batzuk, MK, LKI edo ORT bezalakoak, eta sektore politiko honek bazituen harreman handiak ezkerra bertzalearekin. Esate baterako MK eta LKI bera sortu ziren etaren zatiketetatik, eta ORT oso garrantzitsua zena Iruñean, ORT-ko kide asko eta asko gero behan usiago izan ziren herri batasunako militante. Orduan, adibidez, Espainia mailan ezker abertzalearekin elkartasuna izaten zuten sektore politikoak bat ziren hauek, ez? Ezker erradikalak. Orduan, aipatu dugu dagoeneko, aipatu duzu, 1968ko maiatzak iparraldean izan zuen eragina, eta nire galdera da, zer harreman izan zuen Ipar Euskal Herriko ezker abertzaleak Frantziako ezker erradikalarekin. Izan note bat zuen. Borroka amartu mailan, edo harreman politikoak, edo elkartasuna, edo... Elkartasuna bai, aski hurbil izan da, ezkerra bezala eparaldean, eman dezan behar etzer eta hori taik, etzer, ez dakit hemen, zerten... LKI, no? Horiek, guai NPA deitzen dena. Horiek aski hurbil izan dira beti ezkerra bertzaletik, eta beti sustengatzen dituzte presoak eman dezagun, beti sustengatzen dituzte abertzaleen eskakizunak, eta parte hartzen dute hortan. Aski hurbil, harreman politikoak biziki hurbilako. Eta, hala, gero, besteik, beste maileko... Egia da, iparaldeko mugimenduaren astapenean, irutan hori kada ondar eta irutan eta markada astapenean, harreman biziki hurbilak ziela, mena politikoki beti, bereziki. Zena garai hartan, bat ziren frantzes estatu mailan, borroka bortiz batzuk eramaiten zirenak, antinuklearrak eta horik, ez? Eta hor, badakit, abertzale garai hartako, abertzale gazte mugimenduak eta parte hartu duela olako borroketan. Eta, mandezan, Larzaken izan da ere, sekulako borroka luze bat eta biziki, hemen militante batek aipatzen du ere dokumental horretan, Larzak hori da, nola egin dut, Oksitani erdi horretan, mendi kasko bat, xelai bat, hola hor dokia, mila metretan, biziki aski datua, eta han bazen kampamendu militar bat, eta kampamendu militar horrek nahi zuen edatu. Eta laborariak ez dute zuten, lekuko laborariak zuten nahi, biztan da, zen da laborariak berzirzten kanporatu, eta hor sortu da sekulako, mugimendua mena sekulakoa, eta urteak, eta urteak. Eta bakit, iparaldeko militante anitzek eta hortan parte hartu dute, eta beti izan gelditu dira ahemanetan, gaur egun horreino, badira ahemanak horiek ilan. Manzama da, militante famatu bat, ere, beti handena, komando autonomekoak, hor, Iñaki,
pelos. Ez, zuzio duten, ba, agasatekoa, sortzez, eta behaz komando autonomeetan, iparaldean zen, beste komando autonomeko anitz bezala, zenta egu kan ditugu denetaik iparaldean, eta denak sustengatu ditugu, arazoi gabe. Eta baita autonomak ere, autonomeetak biziki hurbil ginen, ba, hurbilago bestetaik baino, zenta bon, personalki eta bon, elgatasun hurbila. Eta iparaldea debekatu zioten, eta iorri zuten justoki milorat, milora hango Lahzakeko hiri nagusia, eta han sartu zen Lahzaken instalatu ziren laborari berriekin, eta han hasi da, eta historio, badu 50 urte historio horrek, eta geroztik segitu du han militatzen, ez, borrokan, politikoki, hango justoki LCR eta NPA-koekin, gero han ezkondu da eta historio, eta guztetaren bizia kondatuko, benan egun batez, karrazio hartzen nukete. Eta Iñaki hori behaz NPA-ko militantea da, beti, eta NPA-ko militante bezala hauteskundetan eta berazen hautagaia. Han, bai, erraiteko, hageman horbilak, ez, badia horreko hagemanak, bai. Bai. Erdia baino gehiago elekaikoa da. Batek enekusia, bat bat nire enekusua, beste bat hauzoa, beste bat nobioa, denak, erdia baino gehiago elekaikoa dira. Foto hortan. Ez duzik ikusi, abrezki hori? Han duzun militari, han duzun la liga. La liga, bai. Elzer, elzer. Bazen duzik horrein dira? Baina zaharriko ostatu batean, kaietenean. Kaieteneko maaiak nintzatzen albazien, tesis bat iretetxea horroko garen nien. Filipe, ipartu duk eta ustura momentuak eta ni badiak kuriositatia, pakike, ere autonomoak ipartu dituk, esan nahi diat, aurrekoak, Nehen iduriko, jo, nik ikerran, nehen iduriko. Lehendabizikoetan, bazokan jendea txikia edo txomin bezala. Zer bezala? Txomin, txikia, ez itukan doktrinarioak. Ez ziaten estrategia ondo finkatua esanez, alderdiak bazekik zeregin behar den, alderdiak irabazi behar dik, eta alderdiaren estrategian zartzen ez dena kontraigurtzaia duk. Ez itukan bateru lakoak, egin nahi duk egin ezak. Piskia bat, lako azukan, eh? Argalaia beste hauza baduk. Argala. Argala, bai, bai. Lehenetako nahiko doktrinari bazukan. Bai, bai, bai. Baina hitzi aten. Eta zuek eta behar bada, ja, argalarekin izan dako historiak gero agertzen dituk. Eta horra, hene galdera duk. Ez dekiat, eh? Baina ez dakit, ez dekiat, inoiz, alde ondati ikusi dukan ala ez. Iri iduriko, antzineko bereziak, eltzen direnean, txomin gainetik buruzagitzara, hor okertzen duk harremana. Zer, ikaikin? Bai, bai galdera bat du. Bai, egiten zuena. Bereziak entu dago, bakot hori. Bai, ikusten dut harremana okertu dela. Antxon, pako, antxon, pako, hori dut, bai.
Zatea, gauza batak badienik ikusteko, baina kronologikoki hor da. Bai, gertatzen da. Ne, hasten da, hasten duk, hasten da argalarekin, bai. Argalarekin hasten da. Gero Antion, ba, biztan da. Antion, he? Antion, ba, biztan dena, bai. Bai. Bai, ba, Antionik, ba, oitzen duk, ze kalapitak hil ditugun, ba, Antionekin, tainateko ikin, bai. Me argala eta Antion, da horiek ziren aparato politikoko buruak, horiek ziren ideologuak, bai. Bai. Horiekin, bai, hortik sortu dira kalapitak, bai. Ez adostasunak, bai. Bai. Hortekin nola aztertzen aldean hori, behinan... bai. Ez egit. Bai. Simun, bai. Simun Aran, eh? Egin txada, dela ezpaita hor, defenditzeko. Bai. Defenditzeko. Ez dina, eta gatu, eh? Niko gogoratzen nuen bizikuntza, hor duko eginen agertu zen artikulu bat, nun laudorioak egiten zituen iparretarreko jenderi eta dena. Bai. Eta, orduan, ari nintzen pentsaktan denek bari nakien, bera zela PNV-koak. Arte batetik edo beste batetik sartu dik ere, hor barnean zela. Eta orduan, iduritu zidan, denbora hartan, bera zela, eta den aurka joaiten ziren, eta miriren aurka joaiten zirenekin, edo zoinekin. Eta iparretarrak hori dut barnean. Gogoratzen dinez, nik hartzelan joan nintzalarik, hori baino kasiko goi urte, edo amost urte lehenago, izugarri kexatu zen, eta enbatako militanteak kentzea. Bazuen holako gauza psikoanalitika bat, zoin zen macho alfa gehiago, mala alfa. Horako zen, mala alfa bat bezala portatzen zen. Enbatan, argiki. Bai. Eta orduan, eta nire bat ziren beste mal beta edo... ziren horakoak ere. Eta ezin ikusiz. Behatzen, hausiki. Iparaldean anitz... Behatzen beste besteak desagarra razi. Bai. Bueno, honet dan bere... Bai. Bere agazegin detaik bat, ere, dudek gabe, hori ere bazela. Zer, uste dut, haustura bat gertatu zela, beretzat, zeta astapeinan elgarrekin dira, efe urbilda etako militantetaik, Simun Aran. Ikusten da, argazki famatura, hor Madariagaikin, Itxasun, eta... Benan, uste dut, haustura gertatu dela, etak argiki deklaratu delaik, edo finkatu delaik, edo definitu delaik, marxista bezala, edo hori. Eta alberak etzuen hori, txekulan, onartu edo... hori etxean iristen alez, ez. Hori ere bazen ikuste. Baina ez bakarrik. Ez bakarrik, zenta gurekin zuen ahremana zen ere elkartasunezkoa, zinez elkartasunezkoa. Naiz eta PNV-koa izan. Eta naiz eta ikan ere marxista izan. Bai, hola deklaratu zen astapen batean, eta gero, bon, pixkat bere marxismoa, pixkat estalipean utzi zuen, bai. Nola? Bai. Alfa zela, bai. Bigotari, Inarre, Azkarra, buru azkarrekoa, eta gero, Arrabianta. Arrabianta.
arraianta. Arraiorian. Arraiorian, egintziko, maite, maite zuela. Eta ikusten da zintuan, leku hortan, bera bestian. Eri erraiozanta, arraiozantan, bilinketan dira dagoeniko, hau da, izarra garatziko astakeria jartututan gero, eta militarren defentzan, askari batian, eta hautsi egintuen, hautsi gabe, hau, eta badik neork ez duen inteligentzia. Eta orain arte harritu gaitik, eta harrituko gaitik, goitik. Eta bat, defentsa zutzua egintzula, Orduan, bene guen aurka zelakotz. Pilotaria. Baina erra dut, ez dela beti izan, eta nien kontrako olako jarrerak. Izan, arraianta azkarra, arrafa, olako buru armiarekin, nintzai da lerrarekin, eta, bueno, ba... Nez benka, gauza, arri-arriak arraikun zituen, marreratik, edo bestela, Baina oso solidare izan, da beti, mobitzen zen jende guztiarekin, iruriko, Estu nire inor poliziari... Baina ez bakarrik hori da, lekuak utzi zehazkari, hotela, aeta, besteak, zenbat, eta lenda biziko refusiatuak horra bizi den eta zera kordeliek harrikan gainean, haren etxen bizi. Kordeliek harrikan gainean, ez zen dere etxea gainean. Bo, harri hori. Berdin da, mene nire eman. Hortentzek ginen alpilara, beste jabetu jabetat. Bo, hale. Baina, bo. Berdin da. Gizan hartu behar, eskate, aztertzeko, emakumezko militanteen parte hartza errola guretzen. Balorak ezak ez ukiskate ikan emakume parte hartza izan zuten, edo... Emakumeen parte hartzea. Kopuruz, gara duzu, edo batez bestean, edo lan. Kopuruz, edo lan, kualitate gozie, bada. Guizien, gara dituzun guziak, izazten aldira ikan, ez? Gauza bera gaiten alda. Gero, Kristian hitza hartzen aldu gehiago honi baino, hortaz, ez? Benan... Bai, bai, benan... Bai, bai, izan dira emazteak sortzaileetan. Eta gero militantetan bai, izan dira sasitarrak, izan dira presoak, gutxi, gutxi egia da gizonezkoak baino gutxiago. Ea, izan dira, gero, bai, sustenguan eta hori, gero, mugimendu politikoan eta hortan... Eta pixkat erdi unearen eta konzera esan duguna, periferian gehiago edo laguntza sarean gehiago horre militanten arteko arrabaetan baina. Bai, bai, izan dira bakar batzuk ere militantetan eta komandoetan eta sasitarra eta preso bezala, ere. Benan gutxiago gizonezkoa baino bai, bai, bai. Eta ikan barnean eta ez dugu, ikan erakunde amatu bezala, gure dokumentuetan eta emazten lekuari buruz eta egia erran ez da sekulan izan hausnarketa eta jarrera argi bat, ola, mugimendu askatzaile bezala, emaztearen askapena ere bai, barne kokatzen, baina ez dugu arduratu hori guzia, eta eman gero egin izan da hori emazte militantek indute gero beren lanletik, beren egiturak sortuz eta hor lan eginez. Eta bon, badira feminista militanteak iparaldean eta lan haitzen dutenak. Eta gero gaur egun bon, badira militanteak emazteala gizon, egin berean denetan, Azken aldia hauteskundetan, hautagaietan, hiru hautesgorrietan, hiru eta bitan emazteak ziren lehen hautagai bezala. Bona, gaiteko, bon, bai, emazteko dute tokia biztan da, bai. Baina, borroka armatuan eta erakunde armatuan eta egia da hori hor, pixkat, berezia izan dela, bai. Gero, bai.
Naiz eta janik, bon, erakundea sortu baino lehen, jutan eta sortiko maiatzeko mugimendu urtan, eta bon, emazten askapena eta askatasuna eta aintzinean emaiten ziren. Hor ez da, harreman zuzenik, ez. Patxako jenderik izan den ikan implikatua izateagatik ezaguna. Nik uste Patxak lehen Filipek aipatu du ez, nola batzuk etaren alde eta batzuk ikaren alde eta nintzutan etaren alde zirenak ikaren kontra ziren. Patxak ez zuela bere izketa hori sobera onartzen. Denak sustengatzen zituela ez. Baina aldi berean Patxa bizirik kritikoa zen ez ikarekin, baina bai ikaren ez dakitola definitzen alden, ez da xuxen definizio hori, baina ikaren hildotik zoan alderri politikoarekin, erran du, emarekin, ez, hor bazen lehia mugimendu horien artean, ez. Beraz, aheman, bazen, nik uste elkartasunezko aheman bat, elkartasun politiko bat ikarekiko, baina ez dut uste hortik ikan sartzerako jauzia neork egin zuen, Patxatik. Zer bat gehitu? Ez, bai. Iparraldean nik uste dut, mugimendu abertzalearen etengabeko berezitasun bat izan dela, belaunaldien arteko etenak beti. Ba. Enbatako belaunaldiak sortu zuen enbata, eta bueno, hor izan zen zubi bat, baina gero ika garbiki definitu zen ere pixkaten bataren kontra bezala. Ondoko belaunaldia izan zen Patxarena, eta Patxak izan zuen lidergo bat, eta behar da Patxak zuen lidergoarekin ikak ez zuen hain egez behitu bere militantzia, egin batez bai beran ez hain egezki, zentazkean Patxak bat zuen erakargarritasun handi bat. Eta larogoita hamarrekoa markadan, gaztetan lidergoa hartu zuen gazteriak mugimenduak, eta gero sortu zen jaraiekin batera aika mugimendua, eta hor bertze hildo batean zen, hor ere Patxak galdu zuen lidergo bat, zatik eta gertatu zen Patxan gainera. Eta hola izan da berriki arte. Eta egoaldean uste dut anitzez gehiago izan dela belaunaldiz belaunaldiko transmisi. Uste dut orai ez dela ala. Baina berreti arte izan. Bala beste ezaugarri bat, iparraldikoa, garaietakoa. Momentu batean, izan dira, iparraldean, bederen bost tale armatu desberdin. Eta burralde oso txiki batean, eta kostaldean ziren denak. Ika, hor dago, ez, autonomoak, eta mili, guri mili ere pentsatzen dut zerbait egiten da nizela hor, sei, horret. Zagit, pentsatzen da dukean, ze ambientea ezartzen duen horret. Eta bakotxak badu bere movimendu politikoa. Adamenean. Eta hor Patxa eta ikaren artean behar da, eta da bera ondari zerbait, baina nik ere sentimentua da Patxa iritan lako zela. Patxa zer? Eta behar da
Euskalduna bat. Ze? Euskalduna gira, afirmazio hori, euskaldun afirmatze hori ez. Ikak, uste dut, haustura bat gehiago egin zuela, hor, balore iraultzaile batzutan, ezkertiak, zeretan, behar bada ere fedearekiko haustura handiago bat, bueno, ez dakita imestera ino, eta patxak oraino beste urrats bat mundu tradizional horren, euskal mundu tradizional horrekiko haustura bat aldarrikatu zuen, ez? Eta hiritartasun bat diozun bezala bai. Zeren? Euskararen erabilpenan ere, uste dute, euskara, ez? Nuzuko getu ez duzu. Bueno, baina patxan izan dira erdaldun, bueno, nik uste dut ikan ere izan dela, eta enbatan ere erdaldun jendea, baina patxan iruditzen zait, ez? Patxa da, ere ni baino pixka zaharragoak ziren patxakoak, baina nik irudipena dut patxa biziki lotu zela aski fite, euskaldun berrien mugimendurekin, aekarekin, eta hola, gano dut, Baionako gau eskola patxako militantez betea zen. Patxako guztiak Baionako gau eskola ibiltzen ziren, oran patxa memento batez izan da, euskaldun berri anitz izan duen mugimendua, eta ni militantzian hasi nintzen erako, patxako jende gehienek, kiskunka askun baldin bazen ere, euskara bazakiten. Irutzen zait, eh? Patxan guti gelditu dira, pare bat behar bada, euskara ikasi ez dutenak. Eta ezen ikarekin bai, ez autonomai aldera eta familia aldera. Eta patxak azuten arreman biziki honak egualdeko mugimendu autonomarekin. Ez hainbeste jarai eta horiekin, estapenean bederen. Gaztetxekin eta hola bai. Eta mugimendu antimilitaristarekin eta... Frantzesez, aigila. Eta, bon, hori izan da, sekulako ez da bai da, gure artean, biztan da. Eta, hau, bon, horrek galdindu zenbait urte ez, horren egiteko. Lehenik erabaki hartzeko, eta gero mintza azteko militanteak, zenta denak ados ziren behar zela lekuotasuna grabatu eta edatu. Eta ezagutarazi, gure ikuspegia, ez, militanten ikuspegitik, liburu bat bagin nuen ianik enekok iratzia, eran, bon, beharrezkoa zen dokumental bat, zaiz izatea, ez, baina denak ados diren prinzipioarekin, baina mintzatzeko momentuan, biztan da, aixe gutiago. Eta gero, ala ere batzuk mintzatu dira, o, ba, andana bat, bada, mintzatu dena, eta orenak izan dira grabatuak. Baina izan dugu ere beste eztabaida bat, beraz hizkuntzari buruz, ez? Helburua zeintzen, helburua zen euskal edo frantses telebistan agertzea dokumentalo. Eta orduan harremanak lotu behar izan dira produktorekin eta gero edatzailekin eta gonsekolako tratuak eta izan dira. Eta biztan da, frantses telebistan pasatzekotan, ez zuten nahi eskolaraz mintzagiten eta azpitituluekin emaitea. Eta orduan hori zen baldintza, eta orduan berriz ugaritugu segolako eztabaidak, beti bezala gure artean, eta azkenean bor. Hala ere, onartua izan da frantsesez egitea. Eta hortako da dokumental hau dena frantsesez. Eta agertu da frantses telebistan. Agertu da frantses telebista Iruaren Gazte Nazionalean, behin behin hori egotan, bon, gero tenore txarrean biztan da, albezen beran, duenean agertu da. Eta agertu da ere gero eskualdetako telebistetan, Akitanean, eta gero beste eskualde
anitzetan, Korsikan bai, noski. Eta, hala, beraz, hori izan da lorpen bat, militanten ikuspegia erakustea.